Eta eskerrik asko etorri zazen dan-dan-dan-danoi. Ondarrun batugaz gaur, gure esku dago ekimenean barrun, beste pauso bateaz aurratxeko. Leharti bai eskualdin, masiatan zazpixan ingo dugu galdeketi, eta gaur, ze galdera izango da adosteko ordu aiara. Bane, galderiaz gain, kantu besortu dugu eskualdin, eta gaur, aurkeztuko dugu kanti eta bideoklipe. Gaur apirilan 8 eta Euskal Herrixe Baionai Beirongora, Basonai Beirongora, baina hemen Leharti bain begi bata Basonan eukiko, baina besti Ondarrun bebai. Gure esku dagon kanta nagusiak dinuen morun, ura bere bidean dola. Mugarik ez dio jarriko urei. Hormak eta erreziak ez ditugu maite. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, baina gure etorkizunak geuk erabaki nahi rau. Lau urte biz, gure esku dago ekimena hasizala. Eta urte bete eta 2014an gizak aterraldo egin gendun, eta Leharti baiko 100 parte hartu gendun. Bigarren urtean, 2015 garren urtean, 100 oial josi genitzu zen, erabakixak eguntzeko. Eta gitxike, gure esku dago taldik, gorpusten eta indartzen jundiz herririk herri. Eta bide luzi eta oparu guen jau, gure ametzak egia bihurtzeko ilusioz eta gogoz. Erabakitzeko eskubidearen aldarria, Euskal Herria osoan, zabaltzen eta gauzatzen gabiz. Eta Leharti bain bebai. Ixezko ekainin izpazterren batu ginean Leharti baiko gure eskudago herri ekimeneko kirik, eta konpromiso hartu gendun erabakitzeko eskubidi aldarrik hartzetik egikaritzera juteko, eta erronka eder hori heltzeko apustuen gendun. Bai eta ozen esan be, 2017an Leharti bain be erabakingo. Amendun amaikan, lekitxo batu ginean, agerraldi jentetxo izan zen, eta herri kontsultako egune zein izango zen adostu gendun. Haude, Masiatzan zazpixe. Borondati ehuntzen eta herritxarran atxikimenduk batzelte ibiligaz, eta 5.259 sinadura batu dauz, Leharti bain. Eta zelan ez, galderi be, adostu dugu. Bai, eta galderi adosteko orduan batetik kontzeptu kasiriz dantzan. Herrixe, nazioi, estatu, burujabetasune, independentzixi. Eta kontzeptukin batea ainoa, bilurrak be, agertu diz. Genti, erakarriaren genti usatzeko bilurrak be, agertu diz eta. Bai, baina beldurra zerrei, kantik ezaten dabe morun, ez dau beste inor mendin hartu nahi. Badator olatua. Hoxe da Urola Kostako kantuk dinune. Hauxe dela erabakitzeko garaia. Eta galdetzen dau, ia zeinek ez dabe nahi beran etorkizune erabaki. Goierrin dinuen, herrizar baten ametza ez duela astuko. Danon erronkirela eta geurirela berbi. Komplejo baik herri bat gazela. Eta gure eskualdin, izpazterren dinue, hormak botata, traba gainditxuz, aurre aguzela gitxike. Ozen esanez, geure giroa, geuk nahi dugulako erabaki. Eta bai, aiara erabakitzeko ordu. Baina, ze galdera adosturou Leharti bain? Ze galderai erantzungo dotzau Masiatzan zazpixan? Hauxe da, Leharti baiko gure esku dago erabaki dabe galderi. Ego! Ata boligrafuk eta paperak apunta biarra badakazue hitzakuk eta bestiok eta euxera galderite. Naizu Euskal Estatu burujabe bateko herritxarra izan? Esan barriro, bate batxibitzen babilen be? Bale. Naizu Euskal Estatu burujabe bateko herritxarra izan? Txalo, ez da? Alfa! Hauxera galderi eta Ainoa, ointzen. Hon beste pauso bat, urraitz. Erabakitzen aldeko fasi hasiko, hon erabakitzen aldeko fasiai egin egotzau. Genti erakartzeko sasoide. Bilurrak usatzeko sasoide. Trabak gainditxuz, aurre etxeko sasoide. Herrizar baten ametza esazteko sasoide. Zeinek ez dauna irabaki, beran etorkizunen. Eta bat, hor erabakitzeko momentu. Gaur parte hartzen aldeko kanpaina hasiko. Eta horretako, Ondarruko bekozinin batu gaz Amoto, Aulesti, Berritxu, Etxebarri, Gizaburuaga, Lekitxo, Markina Xemein, Mendexa, Munitxibar, Ondarru, eta Ziortza Bolibarko herritxarrak. Presgaz gainontzeko herritxar guztikin batean Masiatzan zazpirako bidietxeko. Bete-betin sartu gaz erabakizan sasoin eta erabakingo dugu. Oin inoiz baino gexaba protagonista nausixak herritxarrak izan berdo, eta honek ez daukera zera hueltai. Danon erronkide, geurea da erabakia, konplexurik gabe. Hartu dauen ba, bidi, geure esku dagota.
Masiatzan zazpixan herritxar guztiai berbi emotea guz. Bakotxan pentsaeri, jatorrixe, kolori eta sentsibiliadi errespetata, alkarreaz erabakiko guz. Eta gaurko ekitaldizai amatxueri moteko, ze hobeto hainoa kantuk zer dinon ezautzi baino. Hauxera Leartibaiko ertxerran lankidetzan iniako kanti eta bideoklipen. Musiki eta berbak Ruben Bernedo natiz. Bateixi, Bolin. Gitarri Aitorriko. Basun, Julen Hernando. Ahotzetan Nerea Sánchez, Goretti eta Ruben Bernedo. Takoru, Aiora Díaz. Xabati Duarte. Unai Gaiastegi. Jesus Maria Arriaga. Mirari Espilla. Ziara Larriñaga. Mara Urizar Barrena. Bego Zabalbe Askoa. Leire Aramburu. Lorea Zulaika. Eider Buenaga. Maritxu Gabiola. Maren Basterretxea. Eta Maribi Ugarteburu. Eta bideoklipa montaji, Josu Arrate txorixekein dau. Bueno, eta maitzeko eskerrak nahi zemon, Ibergrafik diseinu grafiko eta komunikazio enpresako lantaldiai, Musikorta musika estudizioai, eta jota Ibertako nauzixai, Beikozinako lantaldiai eta bide lagun izan zatxu hauen dandanoi. Dano gazbearrezku. Gurea da hitza eta erabakia. Parte hartu eta bozkatu.